noski misoginia maila altuekin elkar bizi ziren kontra jarpen handiegirik gabe. Eta bueno, ja gurera etorriz, eta Manuel Larramendiren kasuarekin hasi aurretik, esan beharra dago, bai Kardaberaz, Mendiburu, edo Larramendi bezalako 18. mendeko egile erlijiosoek orain bertan aipatu dudan ikuspuntua mantendu dutela emakumei buruz, edo hori da behintzat nik egile hauen produkzio erlijiosoaz egiten dudan irakurketa. Zentzu honetan, lehenik eta behin, hasiko naizia iturriekin, lehenik eta behin emakume santuaten kasua aipatu nahiko nuke, bere momentuan irakurri nuenean nahiko deigarria egin zitzaidana, eta da Agustin Kardaberaz aipatutako emakume bat. Bere izena Josefa Larramendi zen, eta 17. mendeko amaieran bizi izan zen emakume gipuzkoarra. Kardaberazek emakume erlijioso honen bizitza euskaratu zuen. Aldez aurretik bere aitorleak, emakume honen aitorleak, gaztelaniaz idatzi baitzuen. Kardaberaz, Jesusen lagunduko kidezena bere bai, Larramendi bezala, testua euskaratu zuen, emakume honen bizitzaren testua euskaratu zuen, Ama Benagarri Josefa izen burupean. Eta testu honek emakume baten santutasun historio klasiko edo ohiko bat kontatzen du, aro modernoan indarra hartu zuten emakume santuen ereduei jarraitzen ziona. Eta adibiderik esanguratsuena eta jarraituena eta erreproduzituena, kopiatuena, nolabait Teresa de Jesusen kasua zen. Kardaberazek idatzi zuen testu honetan zioen Josefa Larramendi izan bezala gainerako emakumeen adibide, eta nolabait zeukan ikuspuntu pedagogikoa ere testu hau. Berazen nekazaritziroen ala, baina erlijiosotasun eta fede boteretsu baten jabe, eta bere helburua da Josefaren bertute bikaina ezagutzera ematea. Eta gainera ez du bakarrik emakume honen bide intelektuala irudikatzen edo kontatzen, ez? Kontatzen digu baita bere ibilbide fisikoa ere nolabait. Testuaren pasarte baten kontatzen du, adibide honekin geratuko naiz, eta gero Larramendira pasako naiz, pasarte baten kontatzen du nola Josefa, bere aitarekin batera, Gipuzkoako beste herri batera, joan nahi zuela hango emakume santu bat ezagutzera, hango emakume oso religioso bat ezagutzera, eta kontatzen du nola aitarekin joan zen, eta bideko zehar guztiak aipatzen ditu, ez? Biak joan ziren oinez, eguraldia oso eskasa zen, eta kontatzen du nola Josefa bera, aita, gizon mardul eta indartsutzat deskribatzen duena, aita bera baino borondate eta indar handiagoz ekiten ziola bide malkartsuari. Gainera esaten du, hitz horiekin esaten du. Josefa nolabait indar erlijioso horrek eramana gai zela aitak ezin zuen bide malkartsu hori arinago eta botere handiago egitea. Kasu honetan nik ulertzen dut Kardaberazek kontatzen digun historiak, Josefak, goian aipatu dudan genero eredu hori erantzuten diola, alegia, ikuspegi katolikoak emakumetasunari egosten zizkion balio negatibo horiek guztiak gainditzeko gaiden emakumetzat hartzen zen, Kardaberazek hartzen zuen Josefa, eta bertute edo bikaintasun morala lortzeko gaiden emakume gisa aurkezten digu, bere erlijiosotasunagatik, eta hau virilizazio prozesulez deskribatzen zaigu. Virilizazio nahi dut bertute bikainera heltzeko prozesulez. Manuel Larramendi, Kardaberazen erlijiokide zena, genero ulertzeko marko honetan kokatu behar dugu bai,
Eta nik uste dut zentzu honetan ulertu behar dugula ere Gipuzkoako emakume zein gizonei buruz esan zuena. Larramendiren ikuspuntuan, aipatu dudan generoaren pisu erlatiboaren ideia indartsua izango da. Bere koreografia de Gipuzkoan idatzi zuen probintziako emakumeak de valor superior a su sexo zirela, no tan espantadizas como en otras provincias. Eta imposible vencido lanean aipatu zuen, algunas y muchas han hecho cosas hazañosas y muy varoniles. Claro, nik hau irakurri nuenean pentsatu, honekin zer esan nahi du, zer zentzu dauka honek. Larramendi utzi zigun emakumetasunaren ikuspegi hau Gipuzkoako foruen eta berezitasun probintzialaren defentsaren testuinguruan kokatu behar dugu. Gizarte estamental, tradizionalista eta religiosoaren baitan. Kontuan izan behar dugu, halaber, Larramendik borbodarren etxearen etorrera ezagutu zuela, horrek suposatu zuen guztiarekin. Larramendiren Gipuzkoari buruzko ikuspuntua, koreografia Gipuzkoan erretratatu zuen. Bera, Gipuzkoaren kristotasun primitiboa, ologarbitasuna eta kaperatasun unibertsala defendatu zituen. Zerezenik ez, euskararen garbitasuna eta foruen defentsa eta bar. Gipuzkoako ohiturak, geografia, dantzak, sinesmenak eta bar deskribatu edo sortu zituen nolabait Gipuzkoarrak zirenean denak bikainak eta garbiak. Eta honek guztiak, Gipuzkoarrak, gizonezkoak, emakumezkoak, kalitate moral eta bertute bikain eta zalantza ezinez osatzen zituen. Nire ikuspegitik Larramendik sortzen duen kontakizun edo narrazioen alderdirik eta gargarriena noski generoaren ikuspegi berezia agerian uzten duela da. Gipuzkoa bikain honekin batera, Larramendik Gipuzkoarrak eta euren gorputzen deskribapen edo sorkuntza ugari eskaini zituen eta dinot sorkuntza eraikuntza bezala. Gipuzkoaren gorputz hauek, Gipuzkoari berezkoak zitzaizkion balio horiek, moralak zein fisikoak, kristotasun zorrotza, olgarbitasuna eta bar, gorpuztu behar zituzten. Gorputz irudia hauen eraikuntza hainbat gairen inguruan ari da, baina bereziki interesgarria nolagaren baserriroko inguruetako ekintzei loturik, irudikaturik. Zeren hauei loturik egileak gorputz irudio oso boteretsuak sortu zituen. Eta irakurriko ditut adibide batzuk, de estatura regular, bien agestados, blancos, aún los que todo el año sufren los ardores del sol y las inclemencias del tiempo, como lo son los labradores y caseros, y bien pobladas cabeza y barba, son de cabeza tan sana, dura y fuerte que apenas hay herida de muerte en la cabeza, tienen cuerpos de gran resistencia contra los fríos, hielos ciertos y fridísimos, eta bar. En los pueblos formados las gentes de calle son de más delicadeza. Larramendik ideala zen onaurrean ere bere kontrakoak edo adjektuak sortu zituen. Afeminatua zena esaterako, ahularen edo sendoa esena adierazteko erabili zuen. Gipuzkoaren indarrari kontrajartzen zitzaiona. Eta zioen, no se ven en Guipúzcoa hombres de cuerpos feos, monstruosos, contrahechos y de semblantes brutos como en otros reinos. Son ágiles, vivos y prontos, fuertes y robustos, y todos con caras de hombres, que no degeneran en carillas de mujer, o por mal comidos, o por haber nacido endebles, o por educación afeminada. Azken finean, Larramendik gorputz eta gorpuztasun ideal bat itxuratu zuen, zeinetan balio fisiko gorenak indarrarekin, eta gortasunarekin zerikusia zeukaten. Gipuzkoa ikusten zuen berak, eta gerra eta landa zein itsasoko lanen beharrenpean. Egungo irakurlearentzat, edo gutxienez niretzat hasiera baten, argarria suertatu zitzaidan ideal biril hau emakumeek ere errespetatu edo mantendu behar zutela.
Las mujeres en Guipúzcoa son las más hermosas que hay en toda España, de bellísimo color, bien apuestas, rollizas, fuertes, ágiles y sanas, de pocos melindres y hazañerías, de gran despejo, que bajan y suben a sus caserías y montes con el mismo aire y vigor que si no hubiera cuesta. Son más robustas y de más aguante que los hombres en llevar y traer cargas pesadísimas sobre su cabeza de un lugar a otro, distante tal vez 3 o 4 leguas. Luze aritzen da baserriko emakumei buruz, eta bere ikuspegian emakumeak gizonezkoak bezalaxe laguntzen lan egiten zuten. Jarraitzen du. ¿Y qué hacen a esto las mujeres? Gizonak lan egiten duten bitartean. En las caserías ayudan varonilmente a sus maridos, cavando, layando, sembrando y todas las demás faenas, y aun conduciendo carros, carros cargados como bollerizas en los pueblos, sembrando linos por sí mismas, prosiguiendo tantos trabajos como son necesarios hasta reducirlos a copos. Otras muchísimas son jornaleras en el tiempo de cosechas del trigo y de estrellamiento en eras. Mujeres son las que ayudan a descargarlos y las que llevan la manzana en cestas a los lagares y sacan después la sidra de la finia y la trasigan en las uvas, que es faena de muchos días. Lan fisikoa esen kaltegarria, beraien emakumetasunarentzako. Ez da bakarrik beharrezkoa zela, emakume hauen lana, euren egunerokotasunean. Ez da bakarrik zela beharrezkoa zela, baizik eta esen kaltegarria, euren emakumetasunarentzat. Kontrakoa. Baserritarren Gipuzkoa indarra, virilitateak markatutako komunitate bat zen, bai beraien izaera fisikoan zein euren izaera moralean, eta honi egokitu behar ziren biztanle guztiak, bai gizonak zein emakumeak. Eta virilitatea gainera ezen bakarrik ageri baserritarrengan. Imposible benzion esaterako larramendik aipatzen ditu Amazonak, edo Amazonen adibidea jartzen du. Eta dio, aunque se niegan en el Termodonte, donde puso su habitación en la antigüedad, ya es notorio a todos que en la partida del valor marcial hubo amazonas guipuzcoanas que supieron manejar las armas, jugar al acero y defender la brecha, muriendo y matando con horrible estrago de sus enemigos. Eta eskatuko dizuet mesedez, pasarte hau gogoratzea, gero amaierara heltzen garenerako, bale? Hemen, kontuan izan behar dugu, Larramendi esela deskribapen huts bat egiten ari, pentsa genezake orain esan dana ez, noski emakumeak garai hartan beti bezala lan ikaragarria egiten zutela lanaren mutan, hainbat ikertzaileek ikertu duten moduan, ez? Eta Larramendi bat deskribapen bat egiten ari zela eta listo. Baina Larramendi zen deskribapen bat egiten ari. Berak laudorio bat egin zuen eta sendotzat, eta beraien sendotasun eta indarrengatik edertzat hartzen zituen emakume horiek generoa eta diferentzia sexuala ulertzeko ikuspuntu konkreto batetik egin zuen. Emakume gipuzkoarrak baserritar xumeak izan zitezken, baina gipuzkoarrak zirenean bikainak izango ziren. Gainerako emakume eta hau garrantzitsua da. Bebai, gainerako probintzietako gizonak baino bikainagoak. De valor superior a su sexo ziren. Esaldi honek adierazten digu zein zen bere mentalitatea misogino bat, baina ahalbidetzen zuena emakume gipuzkoarren goraipamen edo laudorio hau egitea. Misoginiak markatutako diskurtso bat zen, eta alberean zenbait emakumeren laudorioarekin elkarbizi zena. Hain zuzen ere, hierarkia zurrunetan oinarritutako gizarteetan posible zelako beste faktoren bat kontuan hartuta, posizio soziala, erlijiotasuna, santasuna eta bar, beraien ustezko gutxiagotasun hori gainditzeko gaitasuna aitortzea. Larramendiren kasuan hemen gailentzen dena probintziaren indarra, probintziaren pisua da. Eta dago beste elementu bat, Larramendik Gipuzkoako emakumeetaz egiten dituen deskribapen edo egiten duen eraikuntza honetan, eta da, nik dakidala ia inoiz, ez duela amatasuna goraipatzen. Amatasuna
koreografia osoan zehar, eta gero Larramendiren beste testu batzuetan, eta beste garaiko egile erlijiosoen testuetan, bigarren maila baten geratzen da. Baserritarrei, monjei, zerorei eta barri buruz hitz egiten du, baina nik dela ez du aipamen zehatz edo garrantzirik egiten amatasunaren garrantziaren gainean. Ez da laudoria zen. Larramendik daukabe bai testo araudi bat, neskentzako hezkuntza zentro batena, eta horretan ere amatasuna bigarren maila baten geratzen da erabat. Neskek jaso behar zuten hezkuntza zegoen batez ere gidatua erlijiosotasuna garatzera eta besterik ez. Claro, honek ez dauka zerikusirik garai kasi berberean pentsamendu ilustratuak, baita Euskal Herrikoak ere, irudikatuko zuen emakumetasunarekin. Eta ez da kasualitatea esaterako Sebastian Mendiburu ere, Jesusen Laguneko kide famatu batek, garai berdintzuan amatasunari buruz egiten duen hausnarketa zentzu berdinean joatea. Sebastian Mendiburu badauka testu bat, badauka sermoi bat, zetan egiten du amatasunari buruzko hausnarketa bat, zeinetan adierazten duen amak berez, harritu duen hau irakurri nuen, amak berez ez direla onak. Amak dira onak bakarrik euren fruitua, euren semeak onak baldin badira. Eta gainera, arazoa zegoen amak berez ezinezkoa da ama bat birgina izatea, ikuspuntu kristau zorrotz batetik. Orduan, ama birgin bakarra, ama birgina zan. Eta, klaro, zentzu horretan, nolabait, horrek, pentsamendu erlijioso honi amatasuna ulertzerako orduan, feminitatearekin loturik, nolabaiteko kontrajarpenak sortzen dizkio, eta amatasuna da, egile erlijioso hauengan nahiko bigarren maila baten geratzen den aspektu bat. Eta ikuspegi hau asko kontrajartzen da, garai berdintzuan ilustrazioak garatuko duen emakumetasunaren ikuspegiarekin, zeinarentzat amatasuna den emakumetasunaren oinarrietako bat. Orain zertan nioen bezala, pentsamendu ilustratuak ikuspegi honekin aldaketa handia dakar. 1795ean Euskal Herriaren Aiztien Elkartea ofizialtzen da, eta bere baitan Euskal Probintziako pentsalari ilustratuen ekimenak biltzen ditu. Ez naiz gehiago luzatuko honekin. Proposatu zituen berrikuntzen artean, generoari buruz ez zuten ikuspegia ere, berritzailea izan zen, orain kontatu dizuedanarekin alderatuta. Eura, nik behintzat nola ulertzen dituan moduan, Eurak Europako korronte ilustratua jarraituz, emakumetasunaren irudi konkretu bat sortu zuen, euren zenbait idatzitan, batez ere hezkuntzari buruzkoak. Euren ikuspegian emakumeak subjektu ahul eta sentiberak ziren, gizonezkoen indar eta gaitasun razionalari kontrajarriak. Emakumeen izaera sentiberau, gizonezkoen izaera gogor eta zorrotza leuntzeko balio behar zuen. Alegia, emakumeak gizonezkoen kualitate guztiz desberdinak izan behar zituzten, baina alberean gizonezkoen osagai izan behar ziren. Ikuspegi hau izan zen, 19. mendean zehar, pizkanaka sendotuz joan zena, eta egunen arteia oso indartsu mantendu zena. Zorionez feminismoak indartu kritikatu duen ikuspegia izan den. Kontrajarpena, pentsamendu ilustratuak generoaren ulerkeran suposatuen kontrajarpena ikusteko bakarrik egingo diot testu bati erreferentzia txiki batzuk, bale? Testua da Montermoso Marquesari egotzitako diskurso bat, diskurso filosofiko moral a la mujer, eta testu horretan honelakoak dizkio.
El paralelo de ambos sexos descubre con claridad que si fueron criados para distintas funciones, nacieron para un recíproco alivio. Lo que le falta a uno, lo presta el otro. Y esta combinación es el principio de que nace la dulce, recíproca atracción y la íntima comunicación de un sexo con otro. Edo, la naturaleza que en la finura de las facciones, organización y delicadeza de cutis de la mujer puso tanta diferencia de la de los hombres, nos enseñó que no las criaba para estudios ni para fatigas, que su bella frente estaría mal empleada en el confuso estudio de un problema matemático, su bota, fuente de gracias, parecería muy mal llena de espumas, que batió el ardor de una disputa teológica, su blanda mano estaría con igual impropiedad asida a un fardo con el destino de oprimir con él sus delicados hombros, su recato natural y su rubor son incompatibles con una gorra de ganadero. Al contrario, el hombre, compuesto de partes más nerviosas, parece destinado por naturaleza a fin diverso, a la fatiga, a la ansiedad, a la reflexión. Edo, eta hau ere gogora dezazuen eskatuko dizuet, el primer paso de su instrucción debe ser inspirarla al alto fin de su creación y la distancia inmensa del destino de su sexo respecto al del hombre, con aquella máxima de dignidad y confinamiento que las desvían de parecer hombruna. Ikuspegi hau begigistan desberdintzen da orain arte Larramendiren ikuspegi horretan irakurri danarekin. Ikusten duguna da diferentzia sexuala naturalizatu egiten dela, eta ulertzen dela gizonen eta emakumeen gorputzak naturalki diferenteak direla, bakoitzari esentzia bat dagokiola, eta bakoitzak esentzia horrek ezartzen duen patuari jarraitu behar diola. Emakumea gozotasunarekin, fintasunarekin, eta bararekin zegoen relazionatuta, eta naturalki mugatua, zeren horietara, eta personalitartean indarri eta gortasunari. Eta hau, da, simplifikazio bat, eskematizazio bat egiten ari naiz, baina, ulertzeko horrela utziko dut. Eta, ilustrazioak indarrean ezarrezun ikuspegi honetan, emakumea bat ere amatasunarekin eta txokotasunarekin lotu zen. Gainera, zeregin hauek gozotu egiten dira eta diskurtso katolikoak tradizionalki familiako bizitzari egotzizkion lastasun eta izaera konfliktiboa leuntzen dira. Ikuspegi ilustratu honetan. Emakumeak oso ezaguna den etxeko aingeru ideia horretan bilakatzen dira, tradizio ilustratu honetan eta ondoren 19. mendean garatuko den ikuspegi liberalean. Ez da erraza balioztatzea zenbateraino errotu zen ikuspegi hau, eta konkretuki Euskal Herriaren kasuan ez da erraza. Baina, 19. mendeko 19. mende hasierako egile erlijiosoetan nik ikusten dut aldaketa garrantzitsuak eman zirela aurrean irakurri ditugunekin alderatuta, emakumetasuna ulertzerako orduan. Eta bereziki izanguratua sortatu ziren kasu bat aipatu nahi dut hemen. Eta da Juan Bautista Agirre Asteasuko apaizarena. Bere erakusaldietan urrengoak irakurri daitezke. Emakumeari dagozkan gauzen artean hirugarrena da, etxea eta umeak nolanahi utzita gizalanetara ez joatea. Etxeetan, gehienetan behintzat, bada emakumeentzat, etxepean bertan lanik asko. Halere, aditzen dut, asko emakume direla, etxean egotea baino nahiago duenak gizartean laian eta atzurrean aritzea. Utzirik aurrak zaigabe eta baskaria zakurren eta katuen kontura. Zer etorri aldeteke hemendik? Itzloi edo desonestoak aditzea. Ongi ez dirudien lasaikeriak ikustea eta jaunaren beldur santua gutxitzea. Ez dakit gogoratzen dituzuen orain Larramendik esandakoak, baina kontrastea ikaragarria da. Eta jarraitzen du Agirrek. Eta jarraitzen du. Entzun itzazu, kristaua, Andre indartsuari Espiritu Santuak ematen dioskan alabantzak. Eta da garrantzua. Baina ez uste izan, Andre indartsuaren izena ematen diola gizonen lanetan sartzen danari.
baizik etxea ongi gobernatzen duenari. Hau da, 19. mendea hasiera. Hemen baserriko lanak, Larramendi ikuspuntuetan emakume ematen duintasuna ez dago. Izan ere, laudoriatua zen indarra edo virilitatea zentzua galdu du guztiz. Agirrek dioskuna hemen da, emakume indartsua etxean geratzen den hori dela. Ez gizonekin batera, beraiek bezain indartsu, lanean aritzen dena. Nolabait, diskurtso erlijiosoan ere, etxekotasunaren ideia gero eta indarrandioa daukala ikus daiteke, naiz eta diskurtso ilustratuak izan duen esanahi desberdinarekin, baina badauka garrantzia. Orokorrean genero historiak defendatu izan du edo mantendu izan du 19. mendean zehar ikuspegi liberalek oraintxe bertan aipatu dudan etxekotasunaren ikuspegi hori edo etxekotasunaren ideologia garatu zuela. Zeinaren arabera emakumeak etxearen aingerurez garatu ziren eta gizonak espazio publikoan lan egiten zuten bitartean. Hala ere, genero ideien garapena ez da lineala eta bidean prozesu interesgarriak suertatu ziren. Horien artean esaterako, aipagarria da, iraultza liberalen prozesuetan gudan emakumeak gerran parte hartu izan zutela, era desberdinetan, genero arauen eta normen edo kodeak apurtuz. Batzuk espioi bezala, beste batzuk zauritutako soldaduak sendatzen, eta beste batzuk borroka zuzenean. Eta kasu honen adibide dira, orain aipatu nahi ditudan, Eibar Herriko emakume urbanen taldeak, emakume liberal urbanen taldeak. Lehenengo, Uda karlisten kontra borroka ziren emakume liberalen taldeak. Emakume urbanen taldeak existitu izan ziren egon zen bai Plentzian, Lekeition eta ziurrezko beste leku batzuetan, dokumentatua dago emakume hauen taldeak egon zirela eta borrokatu egin zirela, baina dokumentazioa oso eskasa da. Baina milizia autentikoak ziren, dokumentuek ala aritzera ematen dute. Hainbat historialarik aipatu izan dute emakume hauek existitu izan zirela, baina ez dagoela informazio handiegirik eurei buruz eta ala da. Ez dago informazio handiegirik. Kontua da, Buda karlistari buruz ikertzen ari nintzela, emakume hauei buruz informazioa aurkitu nuela garaiko prentzan kasualitatez. Eta niretzat izan zen, da altxor moduko bat, irakurri izan nuena. Konkretuki, 1824ko urrian, boletin de Alaban adierazten zen, Eibarko hiru emakumeek, Josefa Diega de Txukarro, Felipa Kortezena de Ursola, eta Ursola Lalberez Arasketak, baimena eskatzen zutela gudan zuzenean parte hartu ahal izateko. Eta interesgarria da euren eskaria nola egiten zuten. Ez bakarrik eskaria egiten zutela, baizik nola egiten zuten. Kuriosoa da beraiek ez zutela inolako kontrajarpenik ikusten, euren sexuarentzat egokiak ziren ekintzen eta armak hartzearen artean. Beraiek zaurituak sendatuko zituzten, baina sin perjuicio de usar el fusil cuantas veces los rebeldes se presenten a tiro. Eta beraien parte hartzea gainera beharrezkoa zen eta horrela argudiatzen zuten. Nacidas en una población donde todos los habitantes son armeros y hoy todos urbanos desde la edad de 13 años hasta 80, criados entre las armas y familiarizadas con ellas, nadie debe extrañar que el manejo de un fusil no sea poco menos que indiferente que el de las agujas. Ez dago kontrajarpenik. Euren etxekotasunaren irudi horren eta armak erabiltzearen egoera horrekin. Ez dut garaiko beste iturrietan honelako arrazoirik erakurri. Iraultza liberalaren testuinguruan ohikoa zen emakume armak hartu zituzten emakumeen goraipamenak egitea, baina ez da ohikoa emakumeek euren buruen defentsa termino hauetan irakurtzea. Emakume hauetan defendatu zuten
pentsamendu liberalari zegokion etxekotasun eredua, eta aldi berean ez zuten ikusten kontrajarria zegoenik armen erabilerarekin, beharrezkoa baldin bazen. Eta zioten. Deseamos, sí, con este motivo hacer ver a muchos ignorantes en la historia y ciegamente preocupados con nuestro sexo, pues es exagerada la timidez atribuida como inherente a nosotras para semejantes rasgos, así como para gobernar una monarquía en las circunstancias más críticas y difíciles está su majestad, la reina gobernadora, dando actualmente al mundo una lección sublime de lo que es capaz una mujer. Are gehiago, eskatzen zuten beraientzat ere posible izatea, morir, si necesario fuese, al lado de nuestros padres, hijos, maridos y hermanos, defendiendo en la causa de nuestra idolatrada Isabel II los derechos de nuestro sexo. Garaiko prentzak Dioskunaren arabera, emakume hauen eskaria onartua izan zen, ezin izan dut konprobatu prentzaz aparte, beste dokumentuetan zein izan zen milizia honen garapena, ez bere ekintzak zeintzuk izan ziren, emakume hauen azkeneko ekintzak edo zein izan zen, ez izan dut, ez? Baina, bueno, prentzak Diosku eskaria onartua izan zela herri horretako agintari militarrengatik, eta izan ere emakume hauek Amazonas de esta heroica villa eta bizarras heroínas bezala deskribatzen zituen. Horregatik esaten nizuen gogorazteko Larramendik ia 100 urte harinago Amazonei buruz esandakoa. Euren adierazpen horien artean 100 urte pasa dira, eta naiz eta bitartean genero ikuspegiak aldaketa nabarmenak izan zituzten, emakumeen jarrera bilak, ez bakarrik simbolikoki, baizik eta baita errealki ere, errekutso garrantzitsua izaten jarraitu zuen, erakutsiz, naiz eta genero irudiak gozotasun edo etxekotasun eredu horretara altatuz joan zen, egon zirela salbuespenak zeintzuetan beste motatako argudioak erabiltzen jarraitu izan ziren. Eta, bueno, hemen utxiko dut, zaituzte alako jau aspertuta nahi, eta eskerrik asko. Eskerrik asko garrane, oso interesgarria honetan, zorionak, niri asko gustatzen zait. Ez dakit galderak egiteko mikrofonoren bat edo erabiltzea gomendagarriena, ez, mikrofonorik gabe, bale, bueno, esan bezala galderaren bat edo, izan esero, eskual txantu eta bakarren edo, entzungo du, edo bestela, etxea, konpon. Ez que, ni zure gaia benetan, ezagutzen dut, primeran gaina, asko irakurri zut, eta, bueno, interesgarri iruditzen zaitzen benetan zaitzen zuek. Bai. Egia esan, orain arte ez dut horrela pentsatu izan, baina ez dut uste kontrajarria denik esan dudalarekin, eta ez dut uste, posible irakurketa hori egitea, posible ikusiko nuke. Orain zehazki ez zait okurritzen zein iturritan konkretuki, orain momentuan ez zait etortzen, baina nik ez dut uste arazorik egongo litzatekeenik, badauka zentzu horretan, badauka zentzua. Amatasuna esaten duenean nahi duten amatasuna ez simbolikoki, ez provintzia gure ama. Naiz eta Larramendi ezin dugu esan hitz egiten duela
ezingo genuke konparatu nazioa ama, gero 19. mendean garatuko den eredu bezala, ez? Baina ez nuke ikusiko problemarik irakurketa hori egitearekin. Osea, eta gainera interesgarria sortzen zait. Eskerrik asko. Independentzia udan eta baita ere, Espainia mailan edo, nola baiteko diskurtsoa edo... Bai, hori garrantzitsua, baina nik uste dut beste... Beste eredu batean... Ja, beste testuinguru bat dela, eta nik uste dut Larramendiren... Nik uste dut Larramendik sortzen duen ikuspegian erlijioaren pisua eta erlijioak emakumetasunari buruz zioenaren pisua oso garrantzitsua zela. Eta orduan hor ikusten dute edo zentzu horretan ulertzen dut Larramendik amatasunari garrantzia ez ematea. Amatasunari ez simbolikoki zubiosunaren arabera, baizik eta amatasun praktikoari. Agertzen dira amak, umeekin, baina ez da emakume gipuzkoarren faceta hori inon laudoriatzen, ez da garrantzua, garrantzua da emakumeak langileak direla, emakumeak indartsuak direla, eta emakumeak borrokalariak izan daitezkela. Eta bueno, ez dakit, baina interesgarria izan daiteke, hildo hori... Horrek ere segurazki zerikusia izango du. Kasu honetan, Eibarko emakumeen kasuan, beraientzat logika hutsa da, eske gu ohituta gaude armekin ibiltzera, eta ez dauka zentzurik zuek gizonek guri aitortzen edo gutaz egiten zuen irudikapen hori, ez dauka zentzurik. Eta guk ez du onartuko zuen irudikapen horrek guri ekitea nazioarengatik borrokatzea. Hori da esaten ari dena. Eta gainera egiten dute, ez nago ziur estrategia den edo zer den, baina esaten dute guk ez daukagu arazorik etxean behar denean josten ibiltzeko, ama superzintzoak izateko, baina hori ez da kontra jartzen bestearekin. Ez dakit zehazki ze garrantzia izango duen aipatzen duzunarekin, ze ez dut ikertu zein zen emakumeek lan munduan zeukaten presentzia hori, ez dut ikertu. Baina agian zerikusia izan dezake. Bai. Eta prentza liberala publikatzen du, propaganda da. Arabako boletinak publikatzen du. Eta egia da, beste Espainiako mailan publikatu izan ziren testuekin antzekotasuna badaukala, ez da salbuespen bat, baina, bueno, nik Euskal Probintzietako Euskal Herriko prentzan garaian ez dut
honen antzeko aldarrikapenik irakurri. Osea, bai irakurri izan dut gizonezkoak aldarrikatzen emakumeen adorea, emakumeen liberalismorantzko joera hori, eta bar, porque azken baten feminitatea liberalentzat bilakatzen da nolabait errekurtso bat, euren proiektu politikoa ere defendatzeko, euren buruak desberdintzeko antzinako erregimenaren karka horiengatik. Baina horrelako beste adibiderik ez dut ikusi. Eta bai, nik uste dut generoaren ikuspegitik oso apurtzailea dela. Derecho berba erabiltzen du. Derecho berba. Bai. Bale, alde batetik, konparazioari dagokionez, nioena ez. Badago, bueno, lehenik eta nik Europa kontestua ez dut hainbeste ezagutzen. Konparatu izan ditut edo gutxienez Euskal Komunitateako kasua kokatu izan dut Espainiako orokortasunean eta horretan bai dago antzekotasun handia liberalek emakume borrokalari liberalei buruz egin zuten laudorioarekin, hori orokortua izan zen. Baina propagandari dagokionez, kasu kurioso bat zeinak erakusten du propagandak nolabait bai exageratzen zuela edo bai sortzen zuela irudi bat errealitatearekin apur bat ez zijoana hain loturik. Eta da, kasu espezifiko bat, orain, igual txartu esango dut, ez dut gogoratzen den zehazki Martina Ibarbarriaga edo Maria Ángela Tellería. Hauek izan ziren bere garaian liberalismoak Napoleonen kontrako gudan aritu izan zirenak. Eta Telleriaren kasuan zer gertatzen da? Ja 1811an prentsa liberalak egiten du emakume honen laudorio sutsua, emakume biria, baronia, sekulako paper garrantzitsua jokatu zuen bere herrian, justu izan zela Durango, pertsona preso liberal batzuk askatzerako orduan, ez dakit zer. Eta hori irakurtzen nuela topatu nuen, dokumentatuta zegoen, topatu nuen bere prozesuaren, nola prozesatua izan zen, justizia Napoleondar prozesatu zuen, kartzelan egon zen, eta topatu nuen bere expedientea. Eta bere expedientean, ikusten ala de abokatuak, prentsa liberalak defendatu zuenaren guztiz kontrakoa defendatzen du. Esaten du, emakume hau lagundu zuen preso bat, lagundu zuen gizon bat Napoleon, indar frantzesengatik ihes egiten, baina
egin zuen emakume ahula zelako, engainatu zutelako, eta, klaro, emakume honen falta bakarra da, berari naturala zaion errukia aurkeztu zuela gizon hori laguntzeko. Eta, klaro, hori irakurri nuenean, ikusi nuen alde batetik dagoela diskurso propagandistikoaren indarra eta bestetik dagoela errealitatearen arteko desberdintasun hori. Claro, expediente judizialak esaten duena ere ez dauka zertan izan behar, nahi dut esan. Hori bere abokatuak edo bere defendatzaileak hartu zuen estrategia bat izan zen, baina estrategia inteligentea zergatik, bazekien garai hartan, ze irudikapen zegoen indarrean emakumetasunari buruz. Eta argudio horiek pisua zeukaten. Pisua izan zuten emakume horren pena leuntzerako orduan. Eta, propagandaren asuntoa egia da. Eta gero, Larramendiren kasuan ez dut ikusten hainbesteko diferentzia, lehen esan dute, Larramendi idatzi zituen, egin nahi zen, eskola erlijioso, baina ez dut gogoratzen zehazki zein herria parkatu, idatzi zituen araudi batzuk, nesken eskola seminario bat irekitzeko eta horietan berak adierazten zuena da berak adierazten duen emakumetasunaren irudia berdintsua da, erlijiosotasun gogorrak markatutako feminitatea, austeritatea eta amatasuna, etxekotasuna ez da inondik agertzen. Hor dago borondate handia emakumeak erlijioaren bide hori jarraitzeko. Eta ez dut hainbesteko kontrajarpena ikusten koreografian aipatzen duen horrekin eta gero bere beste idatziekin. Amazonen goraipamena esaterako el tento imposible vencido, eta hori da koreografia baino aurrekoa. Orduan, ez dut ikusten. Eta gainera, emakumeen irudi hori defendatuen ez bakarrik lanari dagokionez. Dantzari dagokionez ere, Larramendik emakumeen dantza egiteko gaitasun hori defendatu zuen. Zentzu erlijiosoa gainera. Argudio erlijiosoak erabilita. Orduan, bai. Ez da... Vale. Bai. Nik dakidala historiografian, kritika feministan, idazle garaikide, zenbait idazle garaikide hitz egiten dute masculine femininity edo masculine women buruz. Nahi dut esan ez da genero binarismoa zalantzan jartzen denean egiten dira. Linguistikoki asoziazio horiek, ez? Genero binarismo horrekin ere apurtzeko. Historiografian nik kontzeptu hori erabili dut, baina ez historiografian kontzeptu bat delako. Baizik eta iturriek
biril berba erabili zutelako emakume horien jarrerak eta izaera izendatzeko. Biril erabiltzen dut, ze biril ez da maskulino bezala, ez dauka zentzu berdina, biril bertutearen zentzua dauka. Eta kasu honetan, bertutea garai horietan, antzinako erregimeneko gizartetan, diskurtso kristauan, birilitatea bertutea kualitate gizonen kualitate bat zen. Ez kualitate maskulinoa, baizik eta gizonen kualitate bat zen. Orduan, horrek du esan nahi, bai, emakumeak, naiz eta gizonak, baina askoz ere, maila basuagoan kontuan hartuak izan, ezin zirela bertute maila altuetara iritsi, eta horrela adierazten zen, emakume birilak ziren. Lingüistikoki. Euskaraz. Bale. Birilila. Nik, eske iturri gehienak erderaz idatzita daude. Euskeraz esaterako Agirrek erabiltzen duen hitza indartsua da. Emakume indartsua. Irakurri dudan pasarte horretan indartsua esaten du. Baina emakume berdinei buruz ari da, Osea, zentzu berdina dauka. Osea, landara doana gizonekin batera lan egitera gizonen rola hartuz eta horrek suposatzen zuen moralitate kristau horrentzat arriskua. Larramendirentzat ez zegoen arriskua zergatik Gipuzkoarrak zirelako. Eta Gipuzkoarrak ziren heinean, beraiek, emakume Gipuzkoarrak, bazeukaten nolabaiteko protekzio hori. Hori zen emakume Gipuzkoarrei ematen ziena birilitate hori. Hori oso ondo esan dezu eta ados. Agian arazoa dago, edo nik daukat. Biril gazteleraz erabiltzen da, ez? Bai. Orokorrean. Orduan, entzako biril ez du esan nahi emakume bat lanea doan ez. Beste gauza bat esan nahi. Horrek egiten ere azuni bezala falta. Gautze, a mujer biril, una marimacho ikusiten nik. Karo, baina eske hori da hain zuzen ere nire helburuetako bat. Erakustea guk biril horretaz buruan daukagun hori, ez dela zehozer naturala. Guk naturaltzat asumitzen dugu, baina beste testuinguru batzutan, zeinetan gizonen eta emakumeen arteko diferentzia hori desberdin ulertzen zen, emakume bat birila izatea, bai? Edo gizonezkoei berezkoak zitzaien zeinbait jarrera eta jarduera aurrera eramatea, esen problema bat, emakume hori esen marimatxo bat. Ja, bai. Bai. Ez da arazo bat, Eta hizkuntzari dagokionez, karo, nik biril erabiltzen, gaztelaniaz mujeres viriles erabiltzen dut, edo varoniles, osea, porque horrela erabiltzen zen. Baina, klaro, eske, ez dago egia esan, nik ez dut aurkitu euskeraz beste modurik hori adierazteko. Ze, eske, biril ez da gizontasuna, bai? Hain zuzen ere, nik erakutsi nahi dudana da, edo erakutsi nahi izan dudana da, garai hartako genero hierarkia horretan desberdintasun horrek ez daukala zentzurik. Karo, euskera mailan hori zentzua esanahia galdu gabe nola adierazi, arazo bat izan daiteke, zentzuaren arabera. Ze, klaro, ez da berdina. Gizona ez da birilaren berdina. Orduan, nola esaten dut hori. Karo, ze birilak egiten dio referentzia bertuteari, birari. Ni lehen aipatu dut gizon emakumearen irudia, baina asko zehatzagoa da birila,
hitza erabiltzea, nire ustez. Eta ez bakarrik hori, osea, egile hauek erakusten digute, garai hartan emakume feminitate, gizon maskulinitate, ekuazio hori guretzat guztiz argia dena, ez dela hain argia. Ez dela hain argia. Osea, oso argi daukate ezaugarri femeninoak, bai? Perfekzio jerarkia horretan oso behe mailan dagoela, eta gizona feminatuak behe mailan daude. Emakumea feminatuak edo emakume femeninoak bezala. Baina, emakume birilak baina esan nahi duzu euskaraz? Ez da, nik ez dut zentzu horretan erabiltzen, badinotzut ez dut erabiltzen kategoria ja historiografiko edo linguistiko ja errotuta egongo balitz bezala, osea, ez dut horrela erabiltzen, osea, nik... Osea, ez dut inoiz ere honen inguruan inolako eztabaidarik izan kideekin, osea, alderdi linguistikoari dagokionez ez dut izan honelako eztabaidarik. Ez dakit, agian egon daiteke alternatibarik. Bai, bai. Bai, terminoak asmatzen dira egunero, eta gero, bueno, ez dakit, defendatu egin behar dira. Esplikatu, ondo esplikatu eta justifikatu. Gu saiatu izan garenean, urekin elkarlanean, historiagintzaren alorrean euskerazko materiala sortzen ere, hori da, bueno, eske gainera ez da bakarrik gaztelaniatik eragina daukagula, da, ingelesetik eta frantsesetik eta eragin handia daukagula, eta oso zaila egiten zaigu, eta ez da euskarak ez daukala berbarik, gauza berdinak adierazteko, ez da hori, da, bai. Bai, bai. Bai, bai, bai. Bai, bai. Beno,
Zer beste, eskarrik asko, Bakarne, zuei, benetan, eta ongi izan. Hurrengo hilabetean, bai, niri tokatuko zait. Emakumeen hizkuntzaren arloan edo murgilduko naiz, historian. 18. mendean, bai, osea, pixkal lotuta dauden, edo asko lotuta dauden gaiek dira. Beno ba, ongi izan. Gero arte. Bai, txaloak. Jaun-andreok, gogoratu, zuen eserlekuetan egon aretoko arduradunak esan arte. Por favor, permanezcan en sus asientos hasta que el personal de sala se lo indique.